duela amar urte sortu zen, 2014 urtean, Raúl Pérez eta Manu Muñozen eskutik, eta bueno, ba, zientzilarien kooperatiba gisa. Berrikuntza teknologikoak sortzea, ba, hori, ba, pertsonen osasuna ba, sustatzeko, eta irtenbide teknologiko berriak sortzeko asmoz. Alde batetik sustatzen dugu ikerkuntza eta garapen lanak interesa daukagulako ere, ba, bueno, ba, teknologia barrutik ondo ezagutzeko, oinarritik, baina gero bueno, ba, gaitasuna daukagu ere ba, teknologia hori produktu bilakatzeko eta bueno, ba, produktuen garapena egiteko, erregistroak eta bueno, komertzializazioa ere egiteko. Duela 10 urte bi lankide ziren bakarrik eta bueno, ba 10 urtetan bilakatu gara ba zientzia salea morratu diren ba 150 pertsona da. Orduan askundea ikaragarria izan da eta aldi berean ba kooperatiba zientzilarien kooperatiba gisa ere askundea izan dugu, osea hasiera batean hori bi sozio hoiek genituen eta orain ba gara 33. 150 pertson horien artean ba laborategian ba egongo dira 70 inguru, ze bueno, ba ditugu produkzioan aritzen diren kideak, baino baita ikerkuntza eta garapenean lan egiten dutenak. Baino gero kontutan izan behar dugu ba bulegoetan dauden pertsonen artean ere ba daudela perfil tekniko ugari. Azkenean esakitarlo erregulatorioetan ba badaude farmazilari asko, biologoak, biokimikoak. Hasieratik helburua zen osasun eta ongizateari lotutako produktuekin hastea. Orduan gure lehenengo produktu guztiak ziren injektableak eta azido hialuronikoarekin erlazionatutakoak. Bitrina honetan baditugu zenbait injektable. Injektable hauek badira lehenbizikoak ba, bideratuta batez ere estetikara, baditugu traumatologiara bideratutakoak, oftalmologiara, gero baditugu zenbait tantak ba, begietan botatzeko, bai animalietan, bai pertsonetan. Eta gero baditugu zenbait ba, krema eta lozio ba, azal atopikoa zaintzeko, dentifriko solidoa, guretzat ere nahiko berritzailea dena. Eta gero bueno ba aftak eta herpesa tratatzeko zenbait produktu. Eta horrez gain baditugu bestelako zenbait ba kosmetiko linea ezberdinak. Ba genukan gogoa ba eraikin berri bat egiteko, gure gustora, gure beharrak asetu zitzakeen eraikin bat eta bueno ba jaiaia amaitzear dago. Eta bueno, gure ezakit nortasuna edo emateko erabaki dugu ba izena hartu behar duela gure etxea. Barne hartuko du mundu mailan lehenengo nanohidrogel inteligenteen nazioarteko instituto berria. Orain ari gara institutoaren sorrerarekin. Nanohidrogeletan ez dago institutorik, ez da existitzen. Orduan bueno, ba gurea lehenbiziko izango da. Odan, bueno, ilusio handia daukagu, ze, bueno, azken aman urte hauetan pilo bat lan egin dugu nanohidrogelen arloan eta referente gara mundu mailan. Orduan, nik uste aukera interesgarria dela, ba, bueno, harreman berriak sortzeko, bestelako enpresekin, unibertsitateekin, ba, zientzia arloko ba, beste zentro teknologikoekin. Nanok esaten digu ba, txikitxoak direla, ez da? Eta bueno, ba, hidrogelak izaten dira urarekin harremana daukaten produktua gelak izaten dituztenak ba, propietate berezi batzuk. Eta bueno, ba, aukera asko ematen dizkigute, ze batzuk ba, modulatu ditzakegu ba, pH-arekin, temperaturarekin, ba, gero ba, zenbait farmako edo sustantzia kargatzeko eta bueno, beraien liberazioa kontrolatzeko. Horrekin erlazionatuta ba, daukagu teknologia bat, guretzat ba, mundu mailan edatzen ari garena eta sare teknologi eman diogu izena ba hori ba gure nortasun hori ba adierazteko, ez? Euskarak ere bere presentzia izan dezan. Enpresa sortu zenean egia da euskararen erabilera nahiko hedatua zegoela, ba zegoelako jende nahiko bere ama hizkuntza euskara zena eta gero ba zegoen nahiko euskaldun berri ba euskaraz mintzatzeko ba gogoarekin, ez? Eta egia da, hasi garen heinean, ba, agian pizkatxo bat diluitu egin dela efektu hori. Nik uste, bueno,
ba, hor diagnostiko bat egin beharra daukagula eta bueno, ekintzak egiten baditugu euskara sustatzeko berriz berreskuratu dezakegula hasiera batean genukan maila eta edatze hori. Euskara plana egitea izan behar da gure lehentasunetako bat, ze gure nortasunarekin erlazionatutako zerbait eta orduan guk ere transmititu bai, nahi badugu ba, gure balioak zeintzuk diren, gure nortasuna, gure lokalizatea, ez, enpresa lokala, ba, garrantzitsua dela ere hizkuntza eta kultura ere ba, eskutik joatea. Nik uste oso interesgarria dela Indeusekin harreman hori, alde batetik ba, konturatu garelako behar dugula euskararien inguruko diagnostiko hori egitea, baino aldi berean aukera bat delako ba, gure inguruko bestelako enpresak ba, ezagutzeko, ze askotan jotzen dugu ba, nazioarteko bestelako enpresa batekin harremanetan jartzera eta agian gure ondoan dagoen bestelako enpresa batek, enpresa lokal batek zerbitzu bera eskaini dezake eta agian ez ezagutzeagatik ba, ez dugu harreman hori egiten eta gainera ba, erosoagoa izan daiteke harreman hori hizkuntzagatik, ba, kulturagatik.